Gure deiari erantzun dio Juan Carlos Izagirre berak orain, arratsaldeon eta mila esker egun mugitu honetan naiz irratiaren deiari erantzutegatik. Arratsaldeon bai. Lehenik eta behin azken unean sartu da Afari Solidarioen debekua osoko bilkurako gai nagusien artean, nola garatu da plenoa? Bueno, planatoa, bueno, uste plenoan tensio puntu bat ondala, baina normaltasunez eta gertatu dala, eta bueno, gai asko zuden mai gainean, eta ni uste errespetatu dala gai ordena, eta hori bai, ba, puntu askotan, ba, aipatu da, gertatutakoa bai atzo, eta bai azkeneko egun hauetan. Izagirre jauna, elkartasunean oinarritzen den otorduen banaketa delinkuentziarekin zuzenean lotzea onartezina dela esaten entzun zaitugu, zein da erabakia CH Bildun egiten duzuen irakurketa? A ber, guk esaten deuna da Donostian bizidien pertsonak guztik babere eskubidea ituztela eta seguruak sentitu behar dutela. Eta horre suposatzen dula, ba, bueno, azetu behar diela bere oinarrizko beharrak ere. Tartean, jatea. Eta hau instituzioekin beharko luketela lan hau, eta ez dala egiten, eta txalotzekoa dala, ba, herritar batzuk antolatzea eta beraiek egitea instituzioek egiten ez dutena. Eta hau debekatzea da ezin justua bakarri, da inhumanoa ere. Eta are gehiago alternatibarik ez da estenean eskaintzen. Eta, bueno, gu garbi daukau lanean, ibiligan azkeneko urtetan esango nuke, baina, bueno, azkeneko astetan eta azte honetan lan asko indeu, batzukin eta bestiekin, soluzioa bilatzeko, eta horrela jarraituko dugu. Eta bai, egila da, nek ortean azaldu ezuen bezala, ba, guretzat, segurtasun falta, eta janari banaketan aztea, ba, bueno, ez tala gokila eta gezura badela, ze banaketa horietan ez dira gauza ondini getatzen, egila da tartean on daitezkela pertsonak, ba, delito batzuk egiten dituztenak, baina, bueno, delitoa egiten duen pertsona hori identifikatu inberko da, baina ez salatu edo debekatu talde guztiari edo lan hortan dabiltzan ari ez. Kaleko Afari Solidarioak kolektibokoekin hitz egiteko aukera izan duzu azken orduetan? Bai, asko etengabe nuke hitz egiten deula jende honekin eta baita ere gobernu, udal gobernuarekin hitz egiteko aukera izan dugu eta jarraitzen dugu hitz egiten eta garbi daukaguna da honek soluzioa behar duela eta soluzioa pasako da bai ala bai janari hori behar duten herritar horiek, ba janari hori eukitzeko sistema bat bilatzea. Eta ez dago beste alternatibarik. Eman inbertzaile modu batea edo bestea. Eta nik uste askotan kaleko Afari Solidarioan dabiltzan horiek proposatu dituztela gauzak udaletxean eta behingoz baten ditu inberko horrelako bat. Horren inguruan ere galdetu nahi genizun, zuk zeuk esan duzu lehenxeago, akaso larriena dela udalak erabaki hartu ostean ez duela alternatibarik eskaini, pentsatzekoa da kalegoeran dauden pertsona horietako askok joko dutela beste bi banaketa puntuetara, parte zarrera eta amarara, baina horrek eragin dezakena da bertan gainezka egitea edo tira, arazoak ere bertan suertatu daitezke. Horratik esaten dugu, txalotzekoa dala instituzioek egiten ez dutena, herritar batzuk egitea, baino behinbetiko soluzioa beharko duela izan alternatiba bat eskaintzea kasu honetan udalak. Eta berak espadu kudaketa hori zuzenien hartzen, ba, bueno, elkarlan bat sustatzea, ba, musutruk lan egiten duten herritarren hoien artean eta instituzioen artean. Bi kontutxo bizkor amaitzeko, Izagirre jauna, kasualitatea la ez, astearteko elkarretaratzearen ostean, heldu da erabakia, iruditzen zaizue zuzenean, ala zeharka EAJ eta PSren udal gobernua ultraeskuinaren diskurtsoa auspotzen ari dela? Baga, esalantzari gabe, ni uste guztionekin, auspotu iten dela, diskurtsoa, rasista, xenofoboa, ba, eskuina eta ultraeskuinak erabiltzen dutena, eta nik uste oso importantea dela hau mostea, oso larria da eta oso urgente zein beharra. Nik uste Donostian eta Euskal Herrian diskurtso hauek oso residualak izan dugiala urtetan eta urtetan, eta momentu honetan zabaltzen aidia, eta danon ardura bada, ba, berriz ere bueltatzea lengo egoerara, non diskurtso hauek ez due lekurik gure artean.
Migratzaileak eta berezeki magrebtarrak jomugan jartzen dituen kolektibo honek iragarri du protesta gehiago izango direla ikusteke, bertan izango ote diren berriz ere PP-ko hiru zinegotzi horiek. Gogorekarreko dugu pasaden egunean gaineroetako bik berezeki jarrera bortitza erakutsi zutela. PP-ko zinegotziak bertan egotaren inguruan zer duzu esateko EH Bildun? Bueno, ba, utzi zaigula ez dala onargarria. Osea, ni uste eman zuten irudia dala benetan salatzekoa. Eta gu salatu ite dugu, eta zuzenian esan diegu beraiei, herri ordezkari batzuk ezin dutela horrelako provokazioetan erori, eta horrelako diskurtsoa kalera eraman eta konpartitu antzuten beste batzuekin. Ni uste hortan dabiltzala, azkeneko hilabetetan, uste ez dala hemen bakarri gertatzen, baina lehen esan dudan bezala hemen nahiko marginala zan hori, eta kritikagarria guztiz egin dutena. Ba, Juan Carlos Ezagirre, EH Bilduk Donostiako udalean duen bozeramalea, mila esker, estimatzen da, testuinguru honetan gure deiari erantzun izana, eta koalizioan duzuen irakurketaren berri matea. Bale, ba, mila esker zuei, eta ne zuen arte. Osongi zan.